Egunon, aurten ere korrikatxegia egin dugu eskolatik eta eskuz esku pasaden lekukoa irakurriko dizugu. Apiriaren 12an, eguerdiko 12:30 korrikari ongi etorri egingo diogu Getarian, aurreko edizioetan bezala. Dagoeneko prest gaude giro eta umore honez korrika ikusteko eta parte hartzeko. Iturtza eta herri eskolako ikasle eta irakasleek korrika txikian parte hartu dugu. Ekintza hau euskara gure bizitzan eta gure herrian zein garrantzitsua den behin eta berez gogoratzeko da. Izan ere ahalegin guztiak ez dira nahikoak euskara mimatu, osatu eta erabil dezagun. Gure ustez, korrika egitea euskararen aldeko aldarrikapena da. Jadanik ausko aurreratu du arren, oraindik errepideko marra asko daude margotzeko. Hau da, bidea luzea geratzen zaigu gure hizkuntzak normalizazio osoa lor dezan. Horregatik, Getariako kalea jendez gainezka ikustea, denak ondo pasatzea, herri baten oiua indartsu entzutea eta animo beraiekin jarraitzea eguneroko bizitzan lanean, etxean, kalean eta nola ez eskolan gustatuko litzaiguke. Asko izan arren, ea jarraitzen dugun multzo hori handitzen. Eta horretarako Getariako Iturtza eta herri eskolako ikasle, irakasle eta gurasok konpromisoa hartzen dugu. Egunero euskara erabiltzeko eta ez dakitenei laguntzeko. Eta orain denen artean dantzat egingo dugu. Eta bertso batzuk kontatuko ditugu.